proiektu fotovoltaiko da, 24 megabatiokoa. Egia esan, dator proiektu hau sortua ikusi genuelako Euskal Herrian bazegoela dependentzia energetiko handi bat, eta soluzio eman ez horri, gero eskaintzeko aukera eman ez Euskal Herriko industria ezberdinei energiaren sorkuntzan hasi zitezen ikus zezaten batetik modu berriztagarrian eta beraiek sortuko balute iritz litekela energia prezio kompetitibo batzuk lortzera, eta pixkat marko horretan hasi ginen pentsatzen zer egin genezaken, nola garatu genezaken proiektua, eta hor hasi ginen idea global horretatik, eta gero ere inpultsatzeko ideiarekin Euskal Herrian dauden proveedore edo suministradore ezberdinak sektore fotovoltaikoan daudenak, pixkat hori dena uztartu, eta horren ondorioz horrela sortu zen proiektu hau. Eta azkenean lortu dugu Arabaren hegoaldean, 24 megabatioko proiektu egitea, eta gutxi gora bera 40.000 megabatio orduko generazio izango du, 67.000 plaka fotovoltaikorekin, eta denera 45 hektariako okupazioa den proiektu bat. Otsaila bukaera aldera gutxi gora bera espera dugu terrenoaren adekuazio batekin hastea, eta ideia da 2019an lehenengo megabatioak edo kilobatioak injektatzen egotea. Beraz proiektua 2019 bukaerarako martxan egon da.